Jose Antonio Santano Irungo alkateak eta Eusko Jaurlaritzako sailburu ordeak alkateen ituna sinatu dute Ficoban. Ondorioz, gure hiriak energiaren aurrezpen eta eraginkortasunerako planarekin bat egin du. Ekimen honek Europar Batasunaren eta Energiaren Euskal Erakundearen bitartez hiru helburu ditu. Karbono dioksido isurketak 120% murriztu, energia eraginkortasuna 120% handitu eta energia eskaeraren 120% energia iturri berriztagarriez estali. Akordioa sinatuz, Irungo udalak hiritarrak gai honen garrantziaz jabetzea lortu nahi du eta ondorioz parte har dezatela. Jose Antonio Santanok proiektu honekin bat egitea udalaren asfaltiko jomuga dela adierazi du. Alkatearen esaneko Irunek ingurumenarekiko kontzientziazioaren alorrean jarrera eredugarria du. Plataforma ezberdina dituelako energia aurreztea, kontsumoa murriztea eta energia berriztagarria produzitzea helburuz sortutakoak. Estamos haciendo cosas y algunas cosas muy importantes en esta materia que yo quisiera recordar, ¿no? Por ejemplo, esta es una ciudad que tiene instalados paneles de energía solar, fotovoltaica, en muy diversos edificios públicos. En el año 2010, a la altura del mes de agosto, con esas instalaciones fotovoltaicas hemos producido más de 70.000 kilovatios. Esto significa, para que todo el mundo se haga una idea, que con ello cubriríamos el 100% del alumbrado de la avenida de Gipuzkoa y de la avenida de Navarra, esas dos grandes arterias, esas dos grandes avenidas de nuestra ciudad. Eusko Jaurlaritzako industria sailburu orde Xabier Garmendia, Europar Batzordearen plana, Euskadin garatzeko egituraren buru denez, planarekin bat egiten duten udalerriekin elkarlanean arituko da. Aipatu ekinbide planak abiarazteko, aholku teknikoak emateko eta udalerri gehiagoren atxekimendua lortzeko. Gogoeta estrategikoa egin eta gero Irunek egitasmoa sinatzera deliberatu da. Erabakia hartzeko orduan kontuan hartu da proiektuak kudeak eta estrategikoaren politikarekin zein energia berrizagarrien sustapenarekin bat egiten duela. Europako 1900 irik sinatu dute jada ituna. Irun Euskadiko bosgarrena da, Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Areatzaren ondotik.